Ertzaintzak segurtasun dispositibo integrala koordinatuko du Bilbon emakumezkoen Champions finala dela eta. Helburu nagusia, zaleen eta beste herritarren segurtasuna bermatzea da. Espero dugu zale asko etortzea, bereziki Barça taldeko zaleak. Horregatik, bi fanzone antolatu dira Bilboko bi leku ezberdinetan. UEFAk esan du bere kanal ofizialen bidez sarrera guztiak saldu dituela. Horregatik, gomendatzen zaie, Bilbora datozen zaleei, sarrerarik gabeko zaleei, gomendatzen diegu, rebentan eta ofizialak ez diren kanaletan sarrerak ez erostea iruzur baten biktima ez izateko.